Basen bezala zarean zearen teknologiari buruz hitzeiteko momentua, beti bezala, ba, bueno, betiko taldearekin badakizu. Ez dut inoiz hau egiten, baino nire burua aurkeztuko dut por una vez, niño sendino naiz eta horrean daukat. Borja Arbos, arratzaldeon, Borja. Ba, ondo dago zuk zeure burua orkestea inigo eta hori esatea. Ni uste dut, gaztelera esaten den bezala, toaia bota nuen orain dela ez dakit zenbat urte. Zeure burua aurkesteko sarreran. Hau da, orain dela ez dakit zenbat urte, azten zinen, esaten, bere ikuspen teknikoa, Mikel Carmona, gutxienez hori esaten duzu, baina bukaeran. Bai. Vale. Bere ikuspen teknikoan, eta gero, berrien atalean, eta gero ja niri momentu hortan, aurkezpenak sakabanatuta ja egiten dituzu, bai. Eta ja, zeure burua beti ahazten duzu. Eta, bai. Ondo legoke, hemendik aurrera, hor usten dut nire proposamena, aurkezpenean izatea, dakit, hogei segundo, agian ez da hainbeste, amar ez dakit zenbat. Nahi duzun denbora, amar, amagos, hogei segundo, esateko, ze pertsona gauden mikrofonen atzean. Bueno, entzulek badakite, nor naizen ni. Ah. Eta ya está. Es que, a ver, ni famotua nahi zen. Bai, zatarako, vale? Baina gira da ere, irrati profesionaletan eta bar egiten dutena da, normalean sarrera egin eta sarreraren azken partean, esatea, ez dakino mikrofonen atzean, alde teknikoan, ez dakino. Zaute, uste dut gainera, ez naizela lehena proposamen hori egiten dizuena. Ziur. Rafa ez zuen, baita ere hori esan, orain dela ez dakizen bat urte programarekin hasi zenunean, ez zenuela zure gure arkesten? Ez dugu horatzen esan, ja urte asko pasadira, ja bost urte pasadira, bai? Momentu ostatiko na, osea, ez dakit, baina bueno. En fin, nire burua aparte eta nire pertsona aparte gehiadera, importante nahi zen, baino ez hainbesterako. Egia da ere, gauza importanteak gertatu direla teknologiaren munduan. Bai, bueno. A ber, egia da pasaden programa justu hor momentu horretan emititu zen, baino aurretik grabatuta zegoenez, ba, ez ginen sartu kontu honetan auzitegi buruzkoa zena, eta konkretuki auzitegi, bueno, konkretuki auzitegi nazionala, bai? Auzitegi nazionalak ba, bueno, hor sartuta zegoena, baina, bueno, pasa zitzaigun, pues, por las cosas de la vida. Baina, gaur komentatuko dugu, gainera behitu esaten duzuna, orduan, aurkezpenean esan beharko genuke, berrikuspen teknikoan, berrien atalean, zuzendaritzan, eta berrien atalean baita ere auzitegi nazionala hor jarri beharko genuke eskerrak emanez, bai. Hau da, ze azken hilabetean teknologia arloan ez dugu ezer gehiago kontatu. Ez que daukau ezer. Ez que juten gara berrien atalea eta da, ez un erial. Bai. Ez dago ezer. Bai, ekitaldia, Google, Apple, prestatzen ari dira, beren ekitaldia, agian ez ari nori importa. Google, Apple eta beste guztiak alde batera utziko nituzke eta utziko ditu gainera, historia hau kontatzeko nahiko bueno, barregarria, bueno, azkenean barregarria izan dena. Wallcoinena kontatu genuen, baita ere zaplasteko bat eman zietela. Sarrera batean duela, bi programa sarrera batean kontatu nuen, bueno, ba, irisen eskanerraren mobida hori. Berriak beti etortzen dira iturri berberatik. Bueno, eta Europar Batasuna, noski. Eta Europar Batasuna, ojo, Europar Batasuna. Baina Europar Batasuna dauka gure leku altar batean, claro, jarri... Claro. Beitu, ez dut ikusten Europako bandera bat hor... Hemen jarri beharko genuke. Europako bandera bat, bai, hor, omenaldi bat egiteko gure ornitzaile uste dut nagusiari. Ez dago ia programarik bat, Europar berri bat izaten ez dugun. En fin, historia hau kontatuko dugu, Borja, eta historia hau azten da... historia kontatu baino lehen, baita beste proposamen bat daukat. Venga, proposamen... Titulolaren sintonia. Gaur, titulolaren sintonia, sintoniarekin hasi beharko genuke zeren hau da titulol luzea,
baina uste dut ezin dugula kontatu modo serio batean. Baina beste titulo bat daukazu programa honetarako? Bai, baina bai, bueno, bai, baina ez da gauza berbera. Orduan, o sea, titulorekin hasi, titulorekin bukatu, nahi duzuna. Bueno, vale, ese ciclo sin fin que lo mueve todo, vale. Ontzat, emango dizut planteamendua, baino ez ditut proposamen gehiago. Nahi baduz orain jarri rever eta esan gaur titulo berri nagusiena da. Ez, reberra jarriko dut historia kontatzeko. Ah, bueno. Bere sitxo egingo dugu. Titulol. Despistatuta basaudete eta pentsatzen duzu ja orduaren bukaera dela. Lasai, momentuz ez dela orduaren bukaera. Bar minutu dara matzagu programa honekin, buelta eta buelta ematen. Lasai, geratzen zaigu programa bukatzeko, baina egia da historia hau nahiko zoratzekoa dela. Hasiko naiz ja historia kontatzen, Borja, bai? Bai. Vale, basiko gara historia honekin martxoaren 12. Es que oso ondo hasten zara. Claro, rebera jartzen dut eta ja zoratzen naiz. Martxoaren 22an hasitako historia da hau. Egun horretan Santiago Pedraza Auzitegi Nazionaleko epaileak Telegram Espainian kautelaz blokeatzea agindu zuen. Mediaset, Antena 3, Movistar eta Ejedaren salaketa bati erantzunez. Enpresa horiek plataformari leporatu zioten baimenik gabe egile eskubideen babestutako edukia ostatatzea eta Telegrameko arduradunek erantzunik eman ez zutenez epaileak erabaki hori hartu zuen. Lehenengo paragrafo bezala, nahiko ondo geratu zen. Bai, bai. Que ja, detalle txok batzuk daude aztertzeko adibidez. Santiago Pedraz, bueno, Santiago Pedraz beraz polemika nahiko izan dituen epaia izan da, baina ez gara horretan sartuko, polemika batez ere politikoak izan direlako. Bai. Horretaz aparte, Santiago Pedraz, ostiral batean, esaten du, ostiral arratsalde batean, esaten du, bueno, momentu aproposada, aplikazio, but, bueno, ez dakizer, hau blokeatzeko. Operagailuei bidaliko diet autoa, esanez, bueno, notifikazioa, esanez, blokeatu behar dutela, aplikazio zera hau, eta, bueno, eta ja, azte burura joango naiz, lan guztia eginda, azte buruko momentua. Claro, hau baita ere argitaratu zen Auzitegi Nazionalaren webgunean eta komunikabideek ja arratsalderako ikusi zuten auto bat zegoela Telegram blokeatzen herrialde osoan mundiala montatu zen. Azte burunetarako, orduan, imagina dezakezu la movida. Berrietan agertu zen eta batez ere, bueno, berria edatu zuen lehenengoa, por cierto, izan zen Mediaset. Haiek ere jaso zutelako auto hori, parte guztietara bidaltzen dietelako autoak eta erabaki judizial hauek. Eta bueno, bai, zehaztu behar da auto erabaki judizial baten izena da, ez da hau kotxe bat. Sondo. O sea, es que en fin, bai, auto ez da kotxe. Es que gazteleraz auto bat, ba ez da berdina euskaraz esaten baduzu. Vale. A ver, erabaki judizialen Santiago Pedrazen autoa ez da Citroën. Bien. Erabaki judizialen artean batez ere bi ezagutzen ditugu, baitak direla sententziak, nahiko pisu handiagoa dauzkatenak, eta pizkat provisionalagoak, txikiagoak direnak, dira autoak. Bai. Horrela, ulertu dezakegu gehiago gure paie sistemaren funtzionamendua. Vale, perfecto. Orduan, auto hau emitituta, suposatzen da operagailuak, gainera autoan zerrendatzen dira ze operagailuak egin behar duten blokeo hau, eta Pedraz bere lanaz konforme azte burura joan zen eta beste guztiok eratu ginen en plan de, que pasa aquí, que movida. Bai.
Claro, hemen detailetxo batzuk dauzkagu. Adibidez, detailetxo hauek aztertzeko lehenik eta behin. Zergatik. Zergatik, hau da, aplikazioa edo webgunea, bueno, de hecho, biak jartzen ziren autorretan, blokeatzen dira, bueno, esan ez, eskubide, begile eskubideen, bueno, babesa, egin behar derako kasu honetan. Galdera da, Telegram aplikazio pirata bat da? Claro, es que hemen daukagu kode penalaren 270. Artikulua kontatzen duela zer den honen movida. Por cierto, horrelako fitxategiak, hau da, pelikulak, seriak eta bar, edatzea, berez, ez da delito bat. Ez daki konkretuki bide zibilean zerbait eskatu alden. Baina, bai, bide zibilean, bai. Ez da delitu bat. Baina hori ya kontatu genuen pasade programan, la ligaren kontua claro, dela eta... Claro, orduan, kasu honetan, artikulu honek esaten du, eta kasu honetan itzuliko dugu aldiario.esek argitaratu zuen azalpen bat, esanez, bueno, artikulu honetan baimentzen diela auzitegiek kautelazko edo zein neurri hartzeko haien artean izan leken ba hori, blokeo. Hala ere, sarbidearen blokeoa salbuespenez bakarrik agindu aldela izango dela esartzen du beti ere bi baldintza betetzen badeira. Jokabide errepikatua izatea eta aplikatu beharreko neurria proportzionatua eraginkorra eta eraginkorra, claro, es gaztelania suficiente eficaz. Eraginkorra eta eraginkorra izatea. Orduan, claro, kasu honetan errepikatutako arazoa bada, hau da, jarraitzen dute Telegramen pertsona batzuek edatzen eduki horiek? Bai. Proportzionatua da aplikazio bat blokeatzea así porque sí. Hori da lehenengo galdera. Berrunda irurogeita margarren artikularen irugarren paragrafoa konkretuki deskribatu duzu. Konkretamente. Orduan, claro, kontu honekin, lehenengo gauza bat ikusten da, edo sumatzen da, edo, bueno, imaginatzen da. Kasu batzutan eta komunikabide batzutan, egon dira pertsonak, esan dituztenak, ziur daudela edo erdi ziur daudela, tiponek ez sekiela zer kontxo zen programa aplikazio webune hau. Bai, bai, hori komentatu da, baina bueno, a ber, hau ez da lehenengo aldia. Zenbat aldiz kontatu dugu, ez daki ze plataforma edo web orrialdea lehenengo hasi ziren mega edo mega upload bezalako bai. Lekuekin non zuzenki zen euskan hor edukiak ikusteko, gero hasi ziren jartzen estekak zeuskanten web orrialdeak eta ez justu hor zeuden jarrita edukiak, baina esteka ukitzen juten zinen leku azkeneko lekura eta azken amarkada, bi amarkadetan agian, pasatu dira auzitegiak web orrialdeak izten, eta izten, eta izten, eta izten, eta alduten bakoitzean, ba, izten dute web orrialdeak, jabetza eskubideen kontra juten direlako. Telegram juten da, konkretuki Telegram juten da jabetza eskubideen kontra? Ez. Baina Telegram, badakizue, esango dut, eta ez badakizue, badakizute, badauka chat batzuk, non taldezko txatak edo komunikabide kanalak edo nahi duzunak non partekatzen dira noski permisuri gabe jabetza eskubideak dauzkaten edukiak. Hau da, erabiltzen da horretarako, baina erabiltzen da beste 15.000 gauzetarako ez direla ilegalak. Hau da, eta batzuk ilegalak direnek baita. Batzuk bai, baina batzuk ez. Hau da, konparazio bat hartuz, ez da, batzuk konparatu dute agien, errepidea iztea, zergatik, jendea erabiltzen duelako errepideak merkantzia ilegalak trasladatzeko, eta transportatzeko. Claro. Hori da lehenengo kontua. Orduan,
Nire lehenengo galdera kasunetan da, vale, kanalak badaude, eta daudela. Edo telefonoak, mafiak erabiltzen dute telefonoa beraien artean komunikatzeko, izten ditugu linea telefonika. Telefonika da puta mierda. Bai, horrelako gauza bat da. Claro, hori ez da plana, baina horretaz aparte, normalean egiten direnak, dira, eskaerak egitea plataforma horietan, hau da, hau, bai. Facebookekin adibidez, pizkat kokatzen pertsona honek ezagutu aldituen webuneak edo komunikabideak. Facebookekin, hau, ez ditzateke inoiz egingo bi kontu gartatuko zirelako. Alde batetik, Facebooken edukiak salatzeko aukera daudela, dagoela, Telegramen ere, eta erabiltzaileek, eta batzuetan epaitegiek ere, erabiltzen dute bide hori edukiak kentzeko. Bai. Eta bestetik, Facebook nahiko ezaguna da, eta Facebook, uste dut, epaitegi guztietan, badakitela nola harremanetan jarri Facebookekin, eta polizia guztietan. Izan leike, Telegramen bide hau ez ezagutzea. Batez ere esaten dut, salaketa hau, ez delako berria, osea ez da aste honetakoa, da ja duela urte batzuetakoa, iturri batzuk esaten dute 2021 salatu zela hau. Eta Telegramek kanalak itxi ditu. Eta izten ditu. Eta izten ditu. Eta jarraitzen du moderazio lan hori egiten. Ze gertatu da kasu honetan, pederaz epaileak, egia da, saiatu zela Telegramekin kontaktuan jartzea, baino saiatu zuen bide nahiko kurioso bat dela, gaztelaniaz deitzen dena komision rogatoria. Hau da, eskaera bat egin zion beste herrialde bati, kasu honetan Telegramen egoitza daukan herrialdeari, esan ez, bueno, zuen laguntza behar dut hauekin kontaktatzeko, eta kasuen egoitza hori Irla Virgenetan. Ez que hau da kontua, 2023ko ustaiaren 28an eskatu zen Virginia uarte batei, eta ez zuten erantzunik eman. Claro, nork ez zuen erantzunik eman? Herrialde horretako epaitegiek. Telegram momentu zorain arte ez daki ezer. Ordu, claro, eske gainera zergatik Virginia uarteetara joan ziren? Pero ni puta idea. Alde batetik, iturri batzuk ere esaten dutelako Telegramen egoitza ez dagoela hor, baizik eta Dubain, baino horretaz aparte, Telegramen webgunean apartado dago deitzen dena Europar Batasuneko agintariek kontaktuan jartzeko bideak. Korreo elektronikoa dago, posta elbide bat dago, eta telefono bat badago ere. Gainera, eske Europako reglamenduak horrela esaten du, goratzen duzu, komentatu dugula, merkatu digitalerako legeak agintzen du. Claro, baita ere justifikatzen dira, eta esaten dute zergatik adibidez ez duten araudi batzuk betetzen, lege horrek ezagutzen dena DMCA bezala, ez duela, osea, 45 milioiko erabiltzaile muga jartzen duelako, eta ez dute muga hori betetzen, baina hala ere Bruselan tipo bat dago, suposatzen dut abokatua edo horrelako zerbait izango dena, Telegramentzat lan egiten duena, bai. Eta bere kontaktua dena Europan. Ordezkaria. Orduan, zergatik tiponek eskatu du Virginia uarteetara informazioa? Ba, bueno. Ziurrenik ezekielako gauza guzti hauek. Bai. Claro, informazio guzti hau eskuratzeko epaiek berak egin behar du research eta bilatu behar du ez dakizen bat gauza?
Ez, normalean es. Oficina judizial bat daukazu. Hau da, zuk epaile bezala zaude sententziak egiteko, claro. Eta autoak behar direnean, baina zure alboan daudan daukazu, ez dakit, bo, sei, zazpi, depende ze tamaino doka zure epaitegia edo zitegia, hor daude papeleoa paperak egiten. Eta claro. Pertsona horiek ba agian ez ziren nahiko kompetenteak esango dut, ba kompetenteak ez dut insulto bat egin nahi, baina kasu honetan ba ez ziren ondo informatu agian. Hau da, ez diozu erru guztia bota behar Santiago Pedrazi. Bueno, bai, bueno, bera erabaki hartu duelako eta bera arduradun delako erabaki horretaz. Arduradun handiena da auzitegi hor gertatzen den gauza guztietan, baina bueno. Claro. Horretaz esa parte badau konkretuki akats bat, ba bueno, akats bat. Bai. Akats bat, baino nahiko potolo. Bai, bueno. Horreta esa parte badau konkretuki Polizia Nazionalean deitzen den informazio komisaria nagusia, talde bat dena baita, orokorrean informazioa eskatzeko. Hau da, epaitegiek behar badute edozein gaiari buruz informazioa eskatu aldiete eta haiek informazio bat egiten dute. Behar denarekin. Baina hori da lo tipiko, Inigo, guztioi gertatzen zaigu. Noiz deitzen dugu fontanero hori edo ez dakizen bat profesional bat gure gauzak konpontzeko. Gu geure kabuz konpontzen saiatu garenean eta gauzak okertu ditugunean. Claro, gauzak okertu ditugunean. Hori gure etxean baita ere gertatzen da. Ez dakizen puskatu da. Ah, ez keskatu. Ni neure kabuz baina ideia okazu. Ez, baina bueno, saiatuko naiz. Ja, baina zure ardura da. Bai. Kasu honetan, zure auzitegia zure ardura da. Zer egingo dugu? Ja, ja, pertsonak dira. Zure auzitegia zure ardura da, baina zuk hartzen dituzun neurriak eta ez naiz politikan sartuko, baina egia da kasu askotan ikusi dugula, batez ere kasu mota konkretu batzuekin nola sartzen dira kartzelan adibidez pertsona batzuk, gero ez direnak errudun edo gero sententzia txikiagoa bat dauzkatenak eta derrepente esaten dugu ostia, pertsona honi bere bizitzaren 300 por ejemplo, egun bueltatu behar diogu. Yeah. Nola. Yeah, yeah. Nola egiten da hori. Orduan, claro. A ver. Es que ez da tipo, ez da norbait, ez da funcionario normal, ba? Es que Baina, hori baita ere ulertu behar da, Espainiako presidente bat esan zuen bezala, sentimenduak gara eta pertsonak dauzkagu. En fin. Hau da, azkenean lana pertsona batek, edo bi, edo hiru, edo da, ondaitu zuena, baina pertsonak egiten dugu eta akatzak egiten ditugu eta claro, batzutan ba ez gara baina behar den... Errelako erabakiak... Zehatzak... Claro, errolako erabakiak hartzeko eskura dauzkazun erramintak erabiltzen badituzu, bat ez dakitzen bat lan karga dauzkaten epaitegiek eta konkretuki auzitegi nazionalak nahiko. Suposatzen dut epaitegi txikiak baino gutxiago. Hau da, hau ez da bere kausa bakarra. Vale. Hor daukaten vale. Kausa bakarra, ordan beste inventatuko dut zenbakia. 4.000 kasuen artean gaur egin behar duzu hau eta 5 edo 10 dauzkasun minutuak eman eta ber, urrengo paperan nondik nola juten dan. Vale. Eta ahaztu beste bat etortzen dela atzean. Vale. Eta hori baitare, bukle. Hori baitare konpontzeko izan beharko litzateke. Hau da, akatz bai, hau ez diru da... Bat diru gehiago sartu behar duzue justizian mesedes diru gehiago. Eta favorez. Lege gutxiago eta diru gehiago. Lege gutxiago? Bai, eske pentsatzen dute guztia konpontzen da lege berri batekin. Hori ja nire kritika da gobernu, nahi duzunerako zen guztiak egiten dute berdina. Legea aldatuko dugu gauzak hobetzeko, baina gauzak ez doazte gaizki legea gaizki dagoelako. Ez dagoelako dirua. Claro. Ba, pentsatzen dute legea aldatzen gauzak konpontzen direla. Ez, diru gehiago, inbertzio gehiago, neurri gehiago, baina... inbertzio gehiago! Azkenean, lege bat egiten... hau, urte askotan ikusi dugu berdintasuneko neurrekin. Berdintasuneko neurreak, adibidez, Alderdi Popularraren gobernuetan, neurriak mantentzen dira, ez dituztelako orokorrean kentzen, osea, bai. Tropelia batzuk egin dituzte, baina berdintasuneko legeak etxera botatzea momentuz
gutxi, baino erabakitzen dute ez daude ez dagoela aurrekontuetan bai. Dirua horretarako. Bai. Ordun egin behar diren neurriak ez dira egiten, ez dagoelako diru. Bai. Ordun, curiosoki horrek ez du atentzioa deitzen sozietatean edo komunikabidetan, bueno. Ez dakize urte honetako aurrekontuetan partida hori kendu dute edo murriztu dute eta gero lege bat aldatzen dutenean, hau da como, madre mía, bueno, zer aldatuko du lege bat ez badago gero dirua garatzeko. Claro. Konkretuki berdintasuneko kasuan, Alderdi Popularraren gobernuan, ni pertsonalki kritika asko irakurri nituen, egia da, ni naizela un rojo de mierda y solo leo el diario.es. Hori egia da ere, baina hau txantxa bat izan da. Agien komunikabide batzuk ematen diote ba, garrantzi gehiago bai, hori egia da. Bueltatzen bagara justizia arlora. Vale, akatz tremendo hau bai. Egin dugu. Vale, hasta aquí ondo. Ondorioak. Bueno, bai, guztiok ikusi genuen ostiralean berri hau eta esan genuen, ? Baina hau gertal daiteke eta zer egingo dugu? Claro, bueno, ondorioak, bueno, gure aurpegiaz aparte, Pedraz ja astelenean bueltatu zen lanera. Pedraz bueltatu zen lanera eta ikusi zuen tremendo follón eta justo goizeko sortietan providencia bat dela horrelako eskaera bat pizkatu lertzeko bidali zuen esanez primero mesedes eten auto honen efektuak informazio komisariak txosten bat egin arte. Informazio komisariak txosten egin zuen hiru ordutan edo horrelako zerbait, lau ordutan Pedraz beste auto bat emititu zuelako, esanez bere neurria, bere erabakia gehiegizkoa zela eta ez zela proportzionala. Gaztelera esaten bezala recogida de cable. Recogida de cable. Total. Bueno, esaten zuen dokumentu horretan, milioika erabiltzaile, konkretuki 8 milioi Espainian CNMC-ko datuak hartuta, barkatu, euskeraz MKKN. Bai, barkatu eta kompetentziaren komisio nazionala. Efectivamente. Esaten dute haiek 8 milioi erabiltzaile dituela Telegram, eta gehienak, ojo, legez kanpoko jarduerekin inorako loturarik ez zutenak. Hau baita ere kurioso da, kritika asko egon direlako Telegramen kontra, esanez, hor dauzela adibidez Hamaseko taldeak, umeen pornografia edatzen dela Telegramen, en fin... egia da ere, baino egia da ere. Txat politiko extremistak daudela. El sinvergüenza. Bueno, es que ya. Denetarik, mundua denetarik hor Telegramen dago. Claro, es que, a ver. Paréntesis txiki bat. Telegram azkean munduaren izpilu bat da. Claro, jendea bere gauzetaz hitz egiten. Entzui dazu. Paréntesis bat egin behar dudalako, es que ya. Este bat. Ezin dut pertsona batzu buruz gauza batzuk esan sententzia bat egon delako Héctor de Miguel, antes conocido como Keke, kontra esanez esatea Alfonso Rojo subnormal delitu bat dela, orduan ezin dut esan delitu bat badak zer egingo diogu. Ezin dut esan, adibidez, nire iritzia Javier Negreri buruz, baino Telegram erabiltzen du, vale. Eta bere kanala ziurrenik itxita egon beharko litzateke akoso egiten duelako politikarien kontra, baina hori nire iritzia izan da. Eta hori esan da, espero dugu ausitegi nazionala nago esentzutea. Pedraz, etorri paka, vas a ver. En fin, txosten hori jasondoren esan dugun bezala, Pedraz ekondorio estatu zuen, etetea kalte nabarmena ekarriko likela erabiltzaileari, eta gainera, ez litzatekeela neurri egokia izango, gure sorpresadako, uste dut, ia inork ezekielako, hau existitzen zelako, Telegramen proxiak konfiguratzeko aukera zegoelako. Eta esekiena, azte buru horretan... ezagutu zuen. Bai. Pero claramente. Gainera, ojo, niretzat, uste dut, ia guztiontzat, sorpresa bat izan zen, baino egia da, adibidez, Txinan, Errusian, eta Kuban,
así por poner otros países. Edo Ipar Korean. Telegram blokeatuta dagoela. Baide, baino erabiltzaileak erabiltzen dituzte proxyak eta webcuariek saltatzeko. Gainera, asteburuan zehar ere irakurri nuen ez dakit non konkretuki eta iturria zuten oso ondo aipatzen, baino norbait telekomunikazioeko enpresa hoietan esan zuen hau ez zela hain erresa. Alde batetik egia da telegram.org blokeatzea DNS sistemekin nahiko erresa da, baino aplikazioak berak ez du erabiltzen domeinu izenak. Hau da, eredu bat jartzearen, kotxe bat blokeatu nahi dugu trafikotik, hau da, jarri nahi dugu kontrol bat, eta kontrol horretan filtroa egingo dugu matrikula konkretu baten kotxea bilatzeko. Hori ez da inoiz gertatu Euskadi. Inoiz. Eredu bat jartzen ari naiz. Claro, baino kotxe batzuk Espainian ez da posible, baino imagina kotxe batzuk ez dutela matrikularik. Oh. Orduan, hor ze gertatzen da. Begiratu behar dugula el número de bastidor. Eta begiratzea el número de bastidor ez da inerreza. Eta ja gauza asko komplikatzen dira, adibidez trafiko guztia tendu behar dugula begiratzeko eskuz el número de bastidor. Ba, honekin berdein. O sea, trafiko interneteko trafikoa aztertzea eta filtratzea ez da hain erreza. Errazago izango litzateke VH-rekin hitz egitea edo Amazon Web Service hoietak, hoiek mosten badute bere trafiko sarrerak, ongoratzen dut orain dela bi urte edo urte eta piku horrelako istripu bat gertatu zela ez dakit VH, Amazon Web Services edo horrelako norbait erori zion DNS edo ez dakit zer domeinuak jartzeko. Hori izan zen Facebook. Ez dakit. Bueno, eta horrela ez dakit zenbat trafiko pikutara joan zen. Ni gogoratzen ari nuen OVH-ren kasuan zu hartu zuela bere data center bat. Bai, pizkata estremo, baina. Bai. Egia da ere, Telegrameko zerbitzariak ez daudela proveedore batean, eta gero... Ba, eske, hori da, eske claro. Telegram esperientzia dauka diktadurarekin. Hau da, los tienen cuadrados. Claro. Eta horret eta aparte ja arazoa bikoizten dugu. Hau da, tiponek ez badaki iaia zer den Telegram eta nola funtzionatzen du, imagina bidaltzeko eskaera bat OVH-eri Frantzian daudela edo Amazoni estatu batuetan daudela, esan ez mesedes itzi zerbitzari hau. Ni de coña. Osea, ni de coña. Ordun, claro, neurri bat hartuta ikusten zela, pues oso posible horrela paperaren gainean. Esela, azkenean, Pedraz esan du begira, ja, pa esto nada, eta efekturik gabe geratuko da auto hau. Bueno, eta horrela bukatzen da historia momentuz. Baina egia da, ba, hainbat ondorio atera aldezakegula. Lehenik eta behin, zuk esan duzuna, posible izango litzateke, edo esaldiak esaten duen bezala, ezin diogu ateak jarri zelaiari. Hau da, horrelako aplikazio bat, momentu batean maltzurra bihurtzen bada, edo arazo handiak ematen baditu, gure kontrolpean, gobernu baten kontrolpean, edo administrazio publiko baten kontrolpean egon aldaiteke. Pentsatzen baduzu baita ere, erreflexio nahiko interesgarri bat baterako ematen du. Hau da, Telegram gainera administrazio publikoak erabiltzen duen aplikazio bat da. Uste dut, zuzenean adibidez, Eusko Jaurlaritzaren zerbitzua Telegramen kanala badaukala, bai. Edo chat bat, edo erabiltzeko. Egia da ez dela oso erabilgarria. Baita ere, oker ez banago, osasun zerbitzu publikoa baita ere erabiltzen du Telegram. Abisuak edo botatzeko, edo divulgazio bezala. Eta... agian bizpairu adibide gehiago auk
aukeratu edo aurkitu dezakegu non administrazio publikoak zuzenki erabiltzen du kontrol, bere kontrolpean ez dagoen aplikazio bat. Bale, arrakastatxoa, jendeak erabiltzen duena, eta uste dut askok eskertzen dugula gure administrazioa pizka bat zerbitzu digitaletan egotea, batez ere zerbitzuak erabiltzen ditugun pertsonentzako, eta bueno, nahi dugunen, nahi dugunok gure administrazioa gertuago egotea edo zerbitzu bat ematea ban, sistema informalekin. A ver, es que baina nire... betiko galdera, ¿quién vigila al vigilante? Edo kasu honetan Telegrametaz fidatzen gara. Claro, gainera Telegrametaz fidatu behar gara, eta ez dakit izan dugun noizbait eztabaida hau, baina egia esan da, Telegram zeukan pribautasun abantail gehienak gaur egun ez dira existitzen. Hau da, WhatsApp adibidez, puntuz puntuko enkriptazioa emanez, ematen dutela chat guztietan, segurtasunaren arloan asko seguruagoak dira. Egia da ere, Telegram erabiltzen duten pertsona askok ez direla fidatzen adibidez WhatsAppeko enkriptazioaz. Osea, nire kasuan adibidez, ez da ni gehiago fidatzen naizen Telegramez ez daukatelako chat publiko, bueno, chat publikoetan, chat orokorretan enkriptazioa, baina egia da ere susmoa daukadala WhatsAppeko enkriptazioa ez dena guztiz pribatua. Atzeko atea dagoela. Atzeko atea dagoela. Orduan, pentsatuz atzeko atea dagoela, eta atzeko ate hori estatuatuetan dagoela, ba nahiago dut adibidez Telegrama erabiltzea. Así por kasu bat jarrita, ¿es? Hortik aurrera, beste plataforma batzuk hartu dute ja Telegram daukan prebautasun, bueno, prebautasun eta beste mota batzutako ezaugarriak. Hau da, ja WhatsApp bidez fitxategi handiak bidale daitezke, ordenagailuan erabili alda. Bai, funtzionalitate handiago edo oso handiagoekin etorri zen Telegram, eta urtearekin pasata ja WhatsApp batzuk kopiatu, beste batzuk garatu, eta ja ez dago hainbeste desberdintasun Telegram, claro, eta WhatsAppen arloan, eta baita ere esan behar da Telegram orain dela urte pare bat atera zuela Telegram Premium, con lo cual, claro, funtzionalitate batzuk hor pareta horren atzean geratu ziren. Claro, eta egia da ere, ez dakigula ziur non dauzen Telegramen zerbitzariak, ze datu gortzen direz, ze eta nola finantzatzen direla, uste no, dut Telegram daukala kriptotxampon bat, ton deitzen dena. O sea, quiero decir, Telegram buruz zalantzasko daude, egia da, baina zalantzasko egon arren ezin da horrela egin hala, blokeatu. Ai, bueno, en fin. Erabaki epaiak hartu duen erabakia gaizki hartuta dago, guztiz. Prozedura ez zuen behar bezala eman, ezta ere. Baina ni esaten duena da, ba, gertaera hau dela eta ze ondorioak edo ze reflexioak hartu dezakegun, aparte de hau ezin dela egin a las bravas. Baina, claro, bueno, hori ja bagenekien. Orduan, beste ikus puntu batetik ikusi aldugula agian. Bihatzen ari nintzen, hasi kuriositate bezala, Europar Batasuneko kontaktua, bai. Telegramekoa da dsa.telegram@edsr.eu. Ze kontxo da EDSR? Konkretuki, sigla horiek dira European Digital Services Representative. Hau da, enpresa bat dira, bai. Kontaktu bezala erabiltzen, bueno, bai, ordezkaritza sistema bat bezala, lege hau, Digital Services Act betetzeko. Telegramekin kontaktuan jartzeko ere bot bat dago. Eske informazio hau guztia webunean dago, eskizitutu lertzen. En fin, ordenagailuak erabiliko ditu Santiago Pedraz edo autoak eta sententziak idazteko makina batekin, edo agian erabiltzen du boligrafo pilot bat.
Bueno, interneta izango dute auzitegi nazionala. Interneta daukate auzitegi nazionala. Ez dakizu. Agian ez daukate internetarik, edo daukate el internet kapao, zuzure lanpostuan, agian ezin dira horrelako aplikazioetan sartu. La razón. Egunkariak... Ah, vale. Arrazoia pentsatzen duen emango zenuela zergatik ez daukate interneta auzitegi nazionala. Arrazoia... Agian daukate, nik esan dudan bezala, bere ordenagailua daukate kapau eta ezin dute bere Facebooketan sartu. Eta horrela bezala ezin dira bere Telegramean sartu. Berri baten lerroburu bat irakurriko dizut. La razón, ¿eh? La razón es ti. Ya, claro, es que gainera komunikabideen arloan bi lerro nahiko argi ikusi ditugu, batetik komunikabide asko, batez ere komunikabide handiak justifikatzen edo izendatzen Telegram la aplicación pirata bezala, o sea, askotan irakurri du Telegram la aplicación pirata. Estena egia, así ya de paso que estamos, hori ere ez da egia, o sea, bueno. Aplikazio bat duki pirata entre comillas izateak, ez du, o sea, la parte por el todo, no. Eta bestetik, ba, beste komunikabide batzuk, pistak, sutillak edo ez, baino pistak eman dituztenak, erabilera Telegramen erabilera mantentzeko desde pie de página esan ez edo artikulu baten azken paragrafoa esan ez además esta tal ez da eraginkorra izango proxy zerbitzuak daudelako. Ta ya está. Ta beste batzuk esan ez proxy zerrenda hau daukazu, toma. Orduan, zatiketa nahiko handi egon da. Eta ja, el kiebro maestro izan da komunikabide batzuk, adibidez, La Razón, ahotsa eman ez beste talde batzuei, hau justifikatzen edo bueno, neurriak eskatzen. Konkretuki, Telegramen blokeoa egintzeagatik, hau da ja titularra. Telegramen blokea egintzeagatik Pedraz epaileak espedientea ireki dezala eskatu dio manos limpias botere judizialaren kontseilu nagusiari. Badakizu usar den manos limpias. Bai. En fin. Vale. Bueno, bai, bakoitzak bere historia kontatzen du eta agian bere arrazoiak izango du. Es que gainera epaia hau ya Iñigo es que epaia hau ere komunikabide es jarraitu bideo horretatik agian gure podcasta Telegrametik orain hemendik aurrera hasi beharko gara ematen zeren Spotifyn kantzelatzen dugute edo YouTube. Bai, Telegramen edatuko dugu badakizu hor ja incancelables. Ezin dute kantzelatu Telegram, orduan gure programa hemendik aurrera Telegramen emitituko da. Esango dizut gauzatxo bat, hori izango litzateke eskuin estremoaren leku berean egotea eta esatea eske blokeatu digute eske los medios de comunicación eta ni joku horretan ez daiz hartuko. Claro. En fin, Borja, beste zerbait daukagu kontatzeko. Bueno, Europar Batasunaren berria daukagu. Bai. 5 minutu geratzen zaizkigu. Bueno. Así a lo sumo. Orduan, Europar Batasunaren berria gainera sintonearekin nahiko duzu. Bai, noski. Ay, bai, es que gainera ez da benetan berria. O sea, quiero decir... Ez da berri oso... Ez da berri berria. Lusea, baina jakin behar da. Bueno, baina berria ez da berria. Da berri baten konfirmazioa. Jarri esa su sintonía eta ya aurrera. Europar Batasunaren berria. Ez berria. Sarean zehar.
Europa plantasunaren berri ez berri honetan, ze, adimen artifizialari buruz. Bai, adimen artifizialari buruz. Azkenean, pasaden hilabetean, Europako parlamentuak onartu du adimen artifiziala erregulatzeko erreglamendu europarra. Orduan, ja, hemendik aurrera daukagu lehenengo, munduko lehenengo, marko legal bat, adimen artifiziala ematen duten enpresa guztientzat, eta baita ere horrelako softwarekin lan egiten duten hornitzaileak, importatzaileak, erabiltzaileak guztiak, hau da, nola erabili modu etiko batean, edo, bueno, etiko puntu de vista legal batengatik. Marko legala komentatu duzu. Bai. Eta Heidi? Vale, eskerrik asko Inigo zure komentario hain dena den marko legal honi buruz gaitzen genuen bere momentuan akordioa egin zenean. Bai, bai, ez da esango nuke kontatu genuen bezala. Ez dagoela ezer gehiago. Gaurko izan pasadiazu esteka bat dela ez du gogoratzen momentu honetan. Bai, Europako, uste dut Europako kontseiluak egin duen web orrialde batek, non Artificial Intelligence Act.eu, non informazioa ematen dute lege honi buruz. Hau ze movida, legea edo transposizioak egin behar dira edo ze movida? Ez, erreglamendua zuzenki aplikatzen da, ez da. Direktiba batek behar du transposizioak, baina erreglamendua zuzenki aplikatzen da, ba, kasu batzuetan, agian herrialde batzuk aldatu beharko dute beren legeak, ez egoteko kontradikzio bat. Baina zuzenki aplikatzen da urrengo bi urteko epe batean, hau da. Urrengo bi urteetan adimen artifizialarekin lan egiten duten enpresa guztiak, erreglamenduan definituta daude aktore guztiak, depende ze negozio edo ze paper daukasun zu adimen artifizialaren horren entrenamenduan, edo garatzean, edo aplikatzean, edo komerzializatzean, nahi duzuna, neurri batzuk hartu behar dituzu lege honekin bat egiteko. Por cierto, Europako kontseiluak kontratatzen ari ditu informatikariak lege hau aurrera eramateko eta bete behar diren neurriak txertatzeko, ba, jendea behar dute. Web horri baldean, zuk esan duzuna, Artificial Intelligence Act.eu, daukazu gaina verifikatzaile bat. Hau da, 10 galderetan esaten dizute, zu ze motatako pertsonai zara lege horretan kontuan hartuta, eta ze bete behar izan behar dituzu lege hau betetzeko. Perfecto, ba hor daukazue Europar batasuneko webgune Artificial Intelligence Act.eu. Titulor egitea nahi duzu? Bai, broski. Titulor berri, 2 minutu emango dizkizu. 2 minutu. Ez gehiago. Vale. Titulor berriz. Bigarrena. Errepikatzen garelako baizarean zearen. En fin, titulol, soratzeko programa. Titulol, zer dakar gaur, beste titulola, titulol falso izan derako nila banekien historia guztia eta bar. Ba, titulol hau a proposito, konkretuki, eginda. Aha. Aste honetan izan dugulako apilaren lehena. Bai! Inglaterran, Espainian esain beste, baina Inglaterran delako el Día de los Inocentes, bai. April Fool's Day. Bai. Eta April Fool's Day hori ospatzeko, Cyberpunk 2077 jokoa garatzen duen CD Projekt Rec Studioa. Bai, poloniakoak. Atera du berri oso interesgarri bat, ez dakit irakurri duzun Inigo, aurkezten dugu Cyberpunk 2077-ren edizio limitada en diskete. Hau da, koleksionista bildumatzaile batek hartu alduen. Zenbat disketetan konkretuki? Bizutua delako. Bai, ez dakit zenbat. Bai, 87.619 diskete. 3,5 pulgadetakoa. Atzbete bako. Zenbat? 87.619 disketetan banatzen den jokoa
zu nahi baduzu koleccionista bat basara, noski azkenean zegoen esteka bai. Lideratzen zaizu Día de los Santos Inocentes. Está claro. Vaya, bueno, irakurtzenako antes. Vaya, bueno, publizitate kanpaina bezala. Bai, bai, bai. Ez dago gaizki. CD Projekt ondo egin duzu. En fin, ba, un año berrien atala Borja Arbosa, eskerrik asko gurekin berri hau, hau eta bigeiago, parte katxeatik eta hurrengor arte. Eskerrik asko inigo eta entzule guztiei hurrengoro programar arte.